ditu aplikazioak uda lokalen erabilerarako, eta baina espazioa izan nahi dugu, espaziorik bat izatea, esatzen Txirikorda komunidadean, herrian, txertatuta dagoen proiektu bat dela ulertzeko eta lanketa egiteko. Egintza feministan iruditzen zain, ikusten dalako hori lotura kanpoaren. Eta barru eta kanpo elkar konektatuta egotea. Eta hemen, izango da iruditzen zaine, euskaldun beti Baina bakoiak bagatik atzera borro. etxe bizitza hemen bakarrik zorrazta zabala. Batekin ez da, lehen soleikua gaztentzat eta edo denetan da, bizkate txiak esleitu dirare ikuspegi horrekin, ez? Eta lehenu arantzazu esaten zen, uzuk ezker eskubi, bi gaztekita azkazula, ez? Bueno, hau da, beste zonalde bat, arantzazu beste zonalde komunitarioan.